Eskerrik asko. Bai, bueno, Joseba, zuri ere egokitu zaizu urte hauetan erabaki garrantzitsuak hartzea, zure bizitzan eta orain ere egokituko zaizu. Bai, eta gainera oso ongi dakizun bezala, erabaki hauek ez dira edozein gauza. Ez duzu horrelako erabakiak hartzen dituzunean, ez duzu bakarrik, ez dakit, lanbidez aldatzen. Aldatzen zaizuna da bizitza, ez, azken finean. Eta, karo, ez da gauza bera irakasle izatea, hori oso importantea da, baina ez da gauza bera irakasle izatea edo, adibidez, parlamentari edo hiriko alkatea, ez. Lana ezberdina, ardura maila ere ezberdina, egutegi, ordutegiak, proiektzio, ez dakit, oihartzun mediatikoa baita ere, pribatutasunaren galera, ez da, gauza horiek guztiak, pues, claro, azken finean, horrelako erabaki baten aurrean, ez, baiezko ematen duzunean, dudari gabe, gauza askori ere esaten diezu agur. Horregatik, erabaki hauek normalean ez dira bakarka hartzen direnetakoak, normalean ingurukoekin eta hartzen ditugu. Nire kasuan, hain zuzen ere, familia erabakia izan da, ez dakit hor nun baite ongo dira, ez ditut ikusten, baina hor nun baite ongo dira, Carmen, bikotekidea, eta hortxe daude. Idoia, alaba, Mikel, semea baita ere, haiek oso ongi dakite ere zer den zenolako ondorioak dakartzaten horrelako hau ezalako erabakiak. Baina dudari gabe ere saria badakar berarekin, inolako dudari gabe. Ez da, inzuzen ere badakizu, ez dakitakizun, baina Euskal Herria Bildun, baita ere, ez bukaeran baditugu gure ate birakakoak edo giratorioak, hoize baditugula, ez da. Hori bai, ate horiek ez gaituzte, kokatzen inoiz, entrepresa baten administrazio kontseiluan edo ez, baina ate giratorio hoien atzean dagoena beste sari bat da jendearen errekonozimendua eta da batez ere kalera atera ahal izatea eta jendeari begietara begiratu ahal izatea irribarrea galdu gabe. Hori da gure administrazio kontseilua. Gu adibidez, orain dela 15 bat urte elkarrekin geunden, gure betiko ikastolan, lanean elkarrekin, orain dela 12 urte, gutxi gora bera, parlamentora joan zen bakartxo, orain dela 8 urte ni joan nintzen udaletxera, alkatetza eskuratzera, eta mila buelta eta txiri buelta eman ditugu bertan, baina gero ate giratorio hoien ondorioz itzuli gara aurten berriro jatorrizko tokira. Elkarrekin klase ematera gure betiko ikastolan. Ostiralean hain zuzen ere baiala ez, zaindu genuen elkarrekin bigarren hezkuntzako errekreoa. Ostiraletan egokitzen zaigu guri errekreoa. Eta honetaz hitz egiten egon ginen, gainera. Hori bai, bakartxo urrengo 4 urteetarako bilatu beharko duzu beste kide bat. Aurkituko. Erabaki ez. Lasai, nahiago dut nire alkate izatea.
erabaki ez hitz egiten ari ginen, eta bueno, Iruñeko herriak erabaki duena izan da, EH Bilduri berriro dagokiola Iruñeko alkatetza. Eta orduan, pues claro, horrela izan beharko da. Hori bai, noizbait itzuliko naizela oso garbi dut. Nire ate birakaria berriro hartuko dut eta ikastolara itzuliko naiz, hori delako baita ere nire erabakia. Azken finean, pertsonak, ez da, bagara bizitzan zehar hartzen ditugun erabakien ondorioa. Ez da, eta konbentzitua nago baita ere herri bezala gauza bera gertatzen dela. Herri bezala, ez da, bagara historian zehar hartu izandako erabakien ondorioa. Horregatik, hain importantea da, erabaki horiek guk geuk hartzea, guk ez baditugu hartzen beste batzuk hartuko dituztela. Eta hortan gaude momentu honetan, nik badakit askotan, klasean, bizitzan, lanean, gauzak asko errepikatzen direnean badirudi hitzek, ez, galtzen dutela bere esanaia, ez, hitzei, ahultzen zaiela esanaia. Horregatik, eskatu nahi dizuet oso ongi erreparatzeko orain esan behar dudan nire azken esaldi, nire azken ideia honetan. Zuek gabe gu ez gara deus, baina zuekin ez dugu mugarik. Beraz, mesedez, lagundu iguzue bidai ilusionagarri honetan. Eskerrik asko!